Jasone naiz, EH Bilduren Bizkaiko zerrenda burua. Alderdi egin dizkizuen galderak erantzungo dizkizuet. Galdetzen duzue, ea hezkuntza komunitatearekin batera arituko garen lonzeri aurre egiteko eta zer iritzi dugun lonzeri planto egin dutenen inguruan. Gure erantzuna argia da. Lonzeren mehatxua gurera etorri zenetik hezkuntza komunitatearekin harreman etengabean egon gara eta lonzeren kontrako ahotsa izan gara Gasteizko legebiltzarrean. Askotan adierazi dugun bezala, lonzeri planto egin dioten ikastetxe, familia eta ikasleak babestu eta lonzeri aurre egiteko gure esku egon den guztia eskaini dugu. Lonzeren aurrean aktibo izan garen dio zuenean, gure jarrera tinkoa da. Lonzez aplikatzeko konpromisoa dugu, gainera herri ezberdinetan, zuekin eta beste alderdi batzuekin batera lonzerik gabeko herriak sustatu ditugu. Heziberriri dagokionez, esan behar dizuet, errebalidak arautzen dituen lonzeren araberako azterketa edo eta errebaliden dekretua bertan bera utzi nahi dugula lehentasunez. Ebaluazio sistema honen kontra gaude eta bertan bera utzi nahi dugu. Azkenik hezkuntza sistema propioaren inguruan galdetzen diguzue, EH Bildurentzat gure hezkuntza defendatzea eta hezkuntza sistema propioa eraikitzea da helburua. Horregatik egin nahi diogu aurre Lonze eta Heziberriri eta horregatik eraiki nahi dugu gaurdanik gure hezkuntza eredu propioa. Titular handiez gain, edukiz betetzen dugu sistema propioa. Proiektu lokalak sustatu, aurreskolak 12.000-tik beherakoentzat doan jarri. Hezkuntza aurrekontua barne produktu gordinaren 1,5-era igotzen joan Europako batez bestekora hurbilduz. Eskolen azpiegitura beharren lehentasunen mapa osatu. Kurrikulum eta ebaluazio propioak martxan jarri. Euskal Eskola Publiko berritu baten bidean plan estrategiko baten diseinua. Azken finean, hezkuntza sistema propioaren alde arituko gara orain arte bezala, gure hezkuntza kalitatezkoa eta erreferentea izan dadin.